Iruditzen zait nahiko miserableak direla adierazpen horiek. Gezurra izatetik aparte miserableak termino politikoetan. Guk ez ditugu istiluak babesten. Istiluak salatu egin ditugu. Orain, badaki batzuk intelektualki arazo komplejoi arrazeta simpleekin erantzuten dietela, ez? Nik egin nuen hausnarketa bat. Eta hausnarketa da, ze jendarte mota eraikitzen ari garan, atzo baloretaz hitz egiten zuen lehendakaria, ze balore? Lehendakariak 3 probintzietakoak, zatik hemen beste lehendakari batzuk ere badaude herri honetan, ez? Ze baloreen inguruan egiten dute beraiek apustu? Individualismoa, kompetitibitatea, nihilismoa, eta zemotatako jendartea da hau non 3 probintzietako gaztei galdetuta, bere garaian deustometroak egin zuen bezala, 3 probintzietakoak kasu honetan galdetuta, zuek uste dezute zuek gurasoa baino zoriontsuago biziko zarela, zenbat esan zuten baietz, eguneko 12. Bueno, gazte horiek etorkizunik gabe daude. Hemen langabezi tasa Europarekin konparatuta gazteen artean doblea da. Eta gero, aisialdia polikonsumoan dago oinarrituta. Orduan, uste dugu horiek konpontzen direla nola. Diskursoak eta sermoiak emanez, jendea joz, gaur plentzian gertatu dira, nire arazo, hori ere nire erroa izango da. Donostian gertatzen diren istiluak, claro, Eneko Goiak ez du zerikusirik, bera da alkatea, ez? Nerea da errua. Izan daitezen serioak. Hemen daukagu arazoa, zeren istilu horiek ez dira hemen bakarrik gertatzen. Gertatzen dira Europa osoan. Eta horrek arazo asko ditu. Eta gero nik oso garbi esan nun, eta lehendakariak hortik, 3 probintzietako lehendakariak hortik ateratzen du, ez dakit, oso miserablea den irakurketa politikoa. Nik esan, hor gainera nahaztu egiten dira elementu antisozialak. Donostian eta Labanan. Eta beraz, horiek borrokatu egin behar dira. Balore oso atzerakoietan oinarritutakoa direlako erreakzionarioan. Gertatzen ari dira Euskal Herrian ere bai, bortxaketak, eraso homofoboak, guzti horiek. Orduan, horren inguruan, zen nahi dugu despejatu hau tuit batekin. Eta egiten duzun tuit bakarra udara osoan zer da? Gurekin sartzeko, gu isekatzeko, insultatzeko, oso esan nahiko nuke oso maila bajuko eztabaida politikoat bilatzen dutela, ez dutelako hitz egin nahi benetazko arrazoi buruz. Berak giza balioak aipatu zituen, baina baita ere beste zerbait autoritatearekiko errespetu falta. Noski, baina hori bera arazo izango da, ez? Bera da lehendakaria eta zein da arazoa, ez dugula autoritateik. Eta hori zergaitik botatzen da, o zergaitik gertatzen da. Osatu duzun jendarteak, autoridadea, galdu egin duelako, eta berriro esango dut, edo bestera batetara esango dut, gazteengan dagoen politika ofizialarekiko distantziamendua gero eta handiagoa da. Eta nordu horren errua? Klase politikoak, konbentzionala den klase politikoak, sarmoiak egiten duenak, jendearen arazoa konpontzen ez dituenak, gaztei engainatu duenak, gaztei esan diona urteetan zehar, orain neoliberalismoari buruz hitz egingo dut, Eneko Goiak egiten dio kontestuari erreparazioa. Hemen jendeari, hemen Euskal Herrian eta Europa osoan jendeari esan zaio, zu lasai, zuk ikasi, masterrak egin, hizkuntzak ikasi eta zoriontsu izango zera. Lehen aipatu du datua. Eguneko 12 3 probintzietan pentsatzen du bere gurasoa baino zoriontsu izango dela. Eta gero hori egin dutenean zer eskaini zaio? Telepizzak motor batean banatzea, kanpora jutea, lan egitera, eta horrek sortzen du giro bat. Horrek justifikatzen du gertatzen? Ez, hor tartean, arazoak ez dira horiek, arazoak dira gainera elementu antisozialak sartzen dira, eta elementu horiek aprobetxatzen dute. Egon daiteken giro hori beste gauza batzuk egiteko. Gauza bat esan bukatzeko hau, ez? Ni goratzen dut udarara junginela, Erkoreka jaunak esatez, ezker independentistak zuela kanpaina bat ertzaintzaren kontra goratuko esate. Bueno, orain, 3 hilabete beranduago zer esan du. Ezker independentistak ez duela zerikusirik, atxilotuak ez dutela zerikusirik gurekin. Zergaitik egiten da halako hausnarketa gezurretan oinarritakoa, beraiek galdetu behar zaie.